zei generagailur Mandoiako kordalean, eta, bueno, zei dire, bost Seberioko partean dire, bat ebedian, eta, bueno, udaletxan partetik erabakiune da alegazioak sartutea, ze, bueno, ikusi behar dugu hor zer legalidade dauen, zer ilegalidade, eta normatiba kumplitan bada, kumplitan da, bai espada kumplitan badeku gaukera alegazioa sartzeako, eta horren inguruen gabiz. Aholkulari juridikoa direzela Arankoa enpresa, gero deku gaur egon dana Jalurrekoak ingurumen juridikoanak, eta Arantzadi be bai deku arkeologian inguruen, eta gero deku gure bai, bueno, Gorbeialde elkartea, Eiztarien elkarteak be laguntza monduz, Mendi Federazioa pe bai. Mondozko informazioa, bueno, apurrete miru eta zer dauen, eta bueno, hori be kontuen aukigu, eta hori be sartzako asmoa deku. Gazten inguruen, berak esan da moren, gazten inguruen da gehien pisu gehien dekona. Eta hortan gabiz behar gehien niten. Bebai deku gero, bueno, Mandoian negu partean ganaduek eta ibilteko aukera dauela, PR-ak eta pequeño recorridoko ibilbira tauz, justo generadoran azpiti pasetan direzenak, hori dana guztiek kontuenatu baka dire. Egun arte gonda bildurazko, bueno, kontuatuten da jentea bebai gabizela udaletik gabizela beharriten, eta pentsau jentea hasi dela apuret lasaituten, ze, bueno, optimistak izinde, haber dan haupara geratu albada.